Kokoriko. Marisa Núñezen testua birmaniar ipuin batean oinarrituta. Elga Banchen irudiak. Itzultzailea Arkaitz Goikoetxea. Okuo txalapartaren argitalpena. 2009ko azaroa. Oilo ama oso pozik zegoen Kokoriko semearekin. Egun batez, txitatxoak eskatu zion bizkotxo bat egin zezala. Egingo dut bizkotxoa gozo-gozoa, baina lehenago egurbila joan beharra dago sua pizteko. Esan zuen oiloak. Ni joango naiz, ama. Ongi da, baina kontuz bildu zotzak. Zeren katu kaskamotzak 3 aldiz miau egiten ondotik, zorrozten ditu hortzak. Antzebilen Kokoriko kanpoan, zotz bat besapean eta bestea mokoan. Eta bapatean, hause entzun zuen ondo-ondoan. Marramamiau! Marramamiau! Txitatxo gaixoak, luma bat bera ere mugitu gabe, honela esan zuen. Enazazu jankatu kaskamotza, oraindik txikia naiz eta... Amatxok bizkotxo bat egingo du, eta nik egurra eraman behar dut labea pizteko. Baiaterik nahi ez paduzu. Bizkotxo erdia eman beharko didazu. Marramamiau! Txitatxoa izututa, lasterka joan zen etxera. Baina oilo amak lasaitu zuen. Zu ezkezkatu, Kokoriko, bizkotxo handia egingo dugu zuretzat eta katu kaskamotzarentzat. Arrautzak irabiatu zituzten. Irina paetu zuten. Azukrea bota. Eta egin zuten bizkotxoa. Izugarri handia. Purra, hortik papurra. Purra, handik papurra. Ai, zein mokadu gozoak. Zioen txitatxoak. Purra, hortik papurra. Purra, handik papurra. Oilo ama ohartu zenerako, bizkotxorik etzen geratzen. Eta serretu egin zen. Zer egin duzu, Kokoriko? Laster behar du hemen katu kaskamotzak, eta zurekin zorroztuko ditu hortzak. Orduan bertan, hots bat entzun zuten atean. Katu kaskamotza zen, bizkotxo erdiaren bila etorria. Oilo ama, lasterka ezkutatu zen txitatxoarekin buztinezko lapiko batean. Kokoriko ikaratuta zegoen, eta txio ari zen lapiko barruan. Ahots bat sumatu zuten orduan. Marramamiau! Txitatxo bat entzuten dut nik, katu kaskamotzak! Eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Oilo amak Kokorikori itxi zion moko hori. Baina txitatxo gaixoa, beldurrez dardarka ari zen eta lapikoa dantzarazten zuen. Bigarren aldiz, ahotsura somatu zuten lehen baino gertuago. Marramamiau! Txitatxo bat usaintzen dut nik, katu kaskamotzak, eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Hantxe zegoen Kokoriko, mokoa itxita eta beldurrak airean. Oilo amak estu besarkatu zuen. Eta 3. aldiz, ahotsura sumatu zuten lapikoaren gainean bertan. Marramamiau! Txitatxo bat ikusten dut nik, katu kaskamotzak, eta zurekin zorroztuko ditut hortzak. Katu kaskamotzak hanka sartu zuen lapikoan txitatxo hartzeko eta... Kokorikok gehiago ezin baitzuen egon arnasarik hartu gabe, doministiko egin zuen.
hainbesteko indarrez egin ere, lapikoa 1000 zatitan apurtu zen. Katu kaskamotzak pentsatu zuen etxea gainera zetorkiola. Beki bat ubel-ubel eginda eta hortz bat falta zuela iesean irtentzen lasterka. Manoa hemendik marrama miau, edo telatuak zanpatuko nau. Oloamak ospatzeko beste pastel bat egin zuen. Txitatxoak ongi ikasia zuen ezin zuela jan oso-osoa. Eta 2 zati egin zuen bizkotxoa. Eta purra-purra hortik papurra, purra-purra handik papurra. Erdibana jantzuten ama semeek gozo-gozoa, xamur-xamurra.